Kaixo eta ongi etorri egun berri batera, gaur iraiak 21, osteguna da eta elkarrizketa bat izanen dugu. Dorleta Kortazarrekin hitz eginen dugu. Dorleta Kortazar ipuin kontalaria da eta Nafarro Oinezari begira bihar arratsaldeko 5etan Etxarriko Kulturretxean solasaldi bat emanen du gurasoei eta helduei zuzenduta, bai hezitzaileei. Istorio bat opari titulatzen dena eta horren inguruan kontatuko digu eta nolakoak diren bere ikuskizunak edo ipuin saio horiek, baina beti bezala elkarrizketak baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1782an, konbentzioak Frantziako iraultza aldarrikatu zuen. Jendaurreko lehen saioa burutu zuten eta monarkia abolitu. Urte batzuk geroago, 1959an, Txinako Herri Errepublika aldarrikatu zuten eta Mao Zedonen garaia hasi zen. Egun berean, baina 1967an, Francisco Francok Luis Carrero Blanco almirantea Espainiar gobernuko presidente ordea izendatu zuen. Eta bukatzeko, 2006an, Gordon hurakana izandakoaren arrastoek uholdeak eragin zituzten Kaparroson eta haize bolada bortitzak Euskal Herrian. Ikus dezagun gaurko egunkariko azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, osasunak dementzia diagnostikoa duten 6.505 paziente zenbatzen ditu. Lehen mailako arretan erregistratutako gehienek Alzheimerra dute. Kaltetuen kopurua 18% igo da 2021arekin alderatuta. 50 urtetik beherako 38 pertsonek dute gaixotasuna. Osasunbideak diagnostiko goiztiarra hobetzeko lan egiten du. Argazki nagusian, Txon Rodriguez munduko parkean dabil Jolanda alabarekin batera. Txon Rodriguez Alzheimerrak jota dago, eta mundu honetan egotea eta norzaren ez jakitea ez egotea bezalakoa dela dio. Eskuineko berrietan batetik, Nafarroak 3.000 milioi inbertsio ziurtatu ditu 2021etik. Mikel Irujok fabriken elektrifikazioa bultzatzearen alde egin du. Bestetik, 78 urteko Fiteroko bizilagun bat hil zen, mahatsa deskargatzen ari zela erorita. Jarraian, 8 urteko kartzela zigorra lehergailuak egiteko materiala zuen uharteko gazte batentzat. Beste berrian, federazioak nazioartekoen eskaerak aplikatzeko konpromisoa hartzen du. Bukatzeko, Iruñeko edizioaren azokak 15 argitaletxeren argitalpenak hurbilduko ditu. Goian amaituz, Edifika azokak eraikuntza jasangarriko 36 enpresa biltzen ditu. Erakusketa bakarra da estatuan eta eraikin pasiboak edo ia deusezak bultzatzeko proiektuak aurkezten ditu. Diario de Navarrako titular nagusian, Nafarroak burokrazia murriztuko du proiektu industrial estrategikoak arintzeko. Enpresariek ekintza eskatu diote gobernuari industria bultzatzeko. Argazki nagusian, Iruñerriko mankomunitateak 100 arropa eta oinetako edukiontzi jarri berri ditu. Izenburuan, 5 kilo arropa herritar bakoitzeko. Iruñeko eta eskualdeko ehunezko eta oinetakoen 310 edukiontzii onarpen ona eman diete herritarrek. Eskuinean batetik Sánchezek amnistia ordaintzen du eta konponbide politikoa aipaitzen du. Juntsek presioa igo du eta Kataluniari 80.000 milioiko zorra barkatzea eskatu du. Beko argazkian, Espainiako logo bateratua. Idazkari nagusia federazioaren eta jokalarien akordioaren ondoren erori da. Bukatzeko, Fiteroko 78 urteko bizilagun bat hil zen mahatsa deskargatzen ari zela. Garako titularrean, Osakidetzak pazienteak loteka pribatura bidaltzen ditu zerrendak arintzeko. Itxaron zerrendak murrizteko, Osakidetza paziente sortak bidaltzen ari da klima pribatuetara, ebakuntza egin diezaieten. Nafarroan, esekutiboak aparteko ordu gehiago eta ezoiko deribazio gehiago proposatu ditu. Ondoan, Idurrezk Isabel Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusiak dio, oraindik ere kosta egiten dela eskubide ezari direla ulertzea. Behan, EH Bilduk irregulartasunak iragarri ditu ekialde barrutirako botoak baztertu direlako. Ondoren, Frontesen nekropolitika gaitzesi dute Iruñean. Argazki nagusian, Realaren estreinaldi gazi gozoa Interrekin, bat
txapeldunen ligan. Reala, Europan gau magikoak igarotzeko gogoa duen publiko batek astinduta, txapeldunen ligako multzoen fasean hasi zuen bere ibilbidea, Interren aurkako berdinketa batekin aurkari teoriko indartsuena. Eskuinean batetik EHUko irakasle eta ikertzaileak lan baldintzen prekarizazioaren aurkako greban urriaren 11an. Bestetik Nagorno-Karabajek amor ematen du errusiarren inakzioaren aurrean. Berrian argazki nagusian Bilbo, feministen protesta atzo Sabin etxearen aurrean. Titularrean kale astintzeko ekinaldi feminista. Mugimendu feministak mobilizazioak egin ditu hegoaldeko hiriburuetan. Zaintza eredua iraultzea aldarrikatu du eta azaroaren 30ko grebara deitu. Beste argazkian, Jose Luis Rebordinos, Donostiako zinemaldiaren zuzendaria. Bere esanetan, saiatu beharko ginateke ulertzen zer gertatu den. Ezkerreko berrietan batetik, Espainiak Europar Batasunean katalana lehenestea kritikatu dute Euskal Herriko zenbait erakundek. Inigo Urkullu, Jaurlaritzako lehendakariak gutun bat bidali dio Etxerri ministroari ezin egona adierazteko. Bestetik, Karabak garaiak Azerbaijanen baldintzak onartu ditu, eta su-eten ezarri dute. Errepublika de facto independentea armagabetu egingo da. Gaurko elkartuko dira bi aldeetako agintariak. Behan, Libia etxiak hartutako herria. Alboan, grebara deitu dituzte EHUko irakasleak ordezkoen egoera salatzeko. Urriaren 11karako antolatu dute lanuztea. Eta bukatzeko 3 langile hil dira lan istripuz 24 orduan, Amurrion, Adunan eta Fiteron. Amaituz, Euskal Herria Irratiko berri nagusian, Mikel Oteiza, Atarrabiako alkateak, dagoeneko iragarrita dagoen ekimenaren gaineko azalpenak zituen atzo Euskal Herria Irratian. Urriaren 11tik 15era Gazte Kontseilu Sozialistak topagunean antolatu nahi zuen Atarrabia eta Burlatarteko eremuan. Baimena ukatu diete, Atarrabiak ez baitu espazio irekirik horrelako ekimenak ongi garatzeko. Oteizak zur eta lurutzi gaitu, GKSek egitarau argitaratzea ekimen horretarako baimena eman ez dugunean gehitu zuen. Beste berrian, 1979ko Foru Parlamentuan hautetsiak euskara erabiltzen hasi ziren eta berehala kontratatu zituzten itzultzaileak, Patxi Zabaletak gogora ekarri duenez. Nafarroako Parlamentuan aldi bereko itzulpen hasieratik eta naturaltasunez ezarri dela gehitu du. Amaitzeko, zaintza erdigunean jarriz eskatu du Iruñerriko mugimendu feministak grebara batzea. Mugimendu feministak mobilizazioak egin ditu Hego Euskal Herriko hiriburuetan. Zaintza eredu kapitalista, arrazista eta heteropatriarkala salatu eta greba feministarako deia egiteko. Gaurko eta biharko eguraldia ikus ditzagun. Ostegunean, fronte bat igaroko da lurraldetik eta eguraldia aldatuko da. Egunaren hasieran hego-haizea indartsu ibiliko da oraindik. Ostarteak agertuko dira zeruan eta giroa epela izango da. Goiz aurrera joan ahala, ordea, behe-hodeiak ugarituz joango dira. Ipar-mendebaldetik hasita eta egunaren erdiko orduetan euritara joko du. Iparraldean egingo du euria ugariago eta sarriago. Haizea ipar-mendebaldera aldatuko da eta horregatik goizetik aurrera tenperaturak behera egingo du. Maximoek udazkeneko itxura hartuko dute eta minimoak egunaren amaieran neurtuko dira. Ostiralean eguraldiak udazkeneko itxura izango du denean. Hainbat tokitan temperatura maximoak 20 gradutik beherakoak izango dira, eta mendebaldeko haize fina ibiliko da. Bolada gogorrekin kostaldean. Iparraldean zerua hodeitsu egongo da, eta goizetik aurrera zaparradak botako ditu. Baliteke noizbehinka zaparradak trumoitsuak izateak. Hodeiak eta ostarteak hegoaldean, zenbait lekutan euri txikia egin dezake noizbehinka. Kaixo eta ongi etorri gaurko elkarrizketara, oraingoan Dorleta Kortazar ipuin kontalaria dauka gurekin, eta bihar solasaldi bat emanen du arratsaldeko 5etan Etxarriko kulturretxean, istorio bat opari titulatzen dena, baina horrekin abiatu aurretik, nola definituko zenuke zure burua, Dorleta? Nor da Dorleta? Bueno, aurkezpenan esan duzun bezala ipuin kontalaria naiz. Beste gauza askoren artean ere, ipuin kontalaria naiz. Honetan hasi nintzen pixkat baizustean, sorpresaz bezala, baina bueno, gero
askotan bizitzan egiten ditugun gauza asko, ez, kontuatzen zela ez dela gero kasualidade zerbaitegatik iritsi direla horrelako momentuak zure bizitzara eta horrelako bizipenak, ez da? Eta, pues horixe, beste gauza askoren artean ipuin kontalaria ere banaiz. Gazteria alorrean ibili naiz lanian, dihardut lanian azkenengo urte pila baten, eta orain dela urtetxo batzuk hasi nintzen ipuinen munduan kuskusiatzen, eta guztiz harrapatuta gelditu nintzen mundu horretan, eta, ordutik plazer handia ematen didan gauza bada, ipuiak kontatzea, ipuiak entzutea, irakurtzea, denetik. Eta ipuin kontalari izan baino lehen, zer izan zara, ze ikasketak izan dituzu, edo egin dituzu? Iruñan ikasi nuen bere garaian gizarte heziketa, eta bertan, Iruñan bertan bizi izan nintzen 3 urtez, eta oso esperientzia polita izan zen, eta ordutik aurrera beti, gizarte eta kultur suspertzaile, gazteria alorrean lanian ibili naiz, eta horixe, esparru horretan, langintza behintzat, esparru horretan ibili naiz. Eta noiz piztu zen zerbait zure buruan eta zinan ipuinak irakurtzen edo gehien bat kontatzen? Lehen esan dizudan bezala, iaia kasualidadez iritsi ziren ipuiak nire bizitzara. Ez dut asko sakonduko hemen, baina, 30 urteren buelta horretan, izugarrizko krisi pertsonal sakon bat eduki nuen, ez? Eta galdetu nion nire buruari, ez? Zein nahi ziten nire bizitzarekin, zein nahiko nuke. Eta kontuatu nintzen, beti eduki dudala nik holtzarekiko, antzerkiarekiko, zera berezi bat, ez da? Eta parean suertatu zitzaidan ipuia kontatzen ikasteko ikastaro bat, esan, izena emangoet. Inongo pretensio gabe, ustez, eta, horrez ezautu nituen ipuiak, ezautu nuen ipuien mundua, eta guztiz bertan barneratuta, harrapatuta gelditu nintzen, eta gaur arte. Noren ipuinak irakurtzen edo kontatzen dituzu normalen? Hemen nire baitan bi arlo guztiz ezberdintzen ditut. Esan nahi dut, aurrentzako saioak egiten ditudanean, guztiak izaten dira, ipuin tradizionala kontatzen ditut, edo bestela egile berriagoen ipuiak normalian hortik ateratzen ditut, albumetatik edo ipuin tradizionaletatik. Eta aldiz, helduentzako ipuiak kontatzen ditudanean, gehienak nire sorkuntza propioak dira. Orduan, sentitzen dut, badaukadala zer esana edo helduen mundu honetan, eta aurren mundu hau, paradoxikoki, zailago egiten zait. Ez daukat garbi zer kontatu nahi diedan, orduan nola gauza pila badauden ja sortuta, material hori nahikoa zait, kontatu nahiko nuken hori kontatzeko, ni sortzen ibili gabe. Eta orduan, hortik elikatzen naiz batez ere. Ipuinak kontatzeaz aparte, formazio saioak ez, ematen dituzu? Baita ere, ni berez honetan ipuiak, ni formakuntza jasotzen hasi nintzen, denbora pila bat eman nuen horretan, eta ialako batean, norbaitek animatu ninduen, hasi beharko dezu kontatzen, ez? Eta hola hasi nintzen kontatzen. Eta poliki, nire langintza ezagutzen zuten pertsona batzuk edo, esan txeten aizu, animatuko zinak guri formakuntza ematen honetaz, ez? Batez ere haur eta gazte literaturaren inguruan, ez da? Eta nik askotan esaten dut, ni aditu ez naiz, aritua bai, baina aditua, orain ja lotxa handia ematen dit esatea, baina, agian bai ja aditu titulo hori ere, nire buruari jartzen edo nartzen hasi beharko naiz, ez da? Esan nahi dudana da honekin, ni haur eta gazte literaturara ahozkotasunetik iritsi nintzela, ipuiak kontatzetik, ez? Orduan hori da nire referentzia, nire referentea, ez da? Eta ikuspuntu edo prisma horretatik ematen ditut nik ere formakuntzak, ez? Zer dago kontatzeko, niretzako ahozkotasuna oso garrantzitsua den gauza bada,
altxor badelako, niri izugarrizko plazerra ematen didalako, baina iruditzen zaidalako baita ere aurrekin komunikatzeko eta aurrekin harremanak izateko erraminta izugarri ona dala, ezta? Talde horretatik, hori, ez, esparru honetan, haurreta eta gazte literaturaren inguruan, nire urratsak ematen ari naiz, eta gero horretaz gain, bai ematen ditut baita ere ikastaroak ipuiak kontatzen ikasteko, hori bai. Bai nire esperientziatik, eta bueno, niretzako oso importantea da zerbait egiten dugunean, horren inguruko ezagutza izatea, ezta? Eta horregatik niretzako oso importantea da nire kontalari ibilbide honetan formakuntza jasotzea. Orduan, bueno, esan dezaket jende dexentekin ikasi dudala, eta hemendik eta handi jaso ditudan gauza guzti horiek, beste batzuri transmititzeak izugarrizko plazerra ematen dit baita ere. Oso momentu magikoak, oso momentu berexiak pizten dira taldean, eta orduan, hori, ematen dut hori, ematen ditut ipuiak kontatzen ikasteko ikastaroak, eta bereziki ere badaukat beste bat emakumei zuzendutakoak. Atxoen errana da, deitzen da ikastaro hori, eta apur bat ipuiak hartzea emakumen jabetze tresna moduan edo, eta hori ere izugarrizko plazerra da, hor aritzea ere. Aurkezle lanak ere egin dituzu, ez? Bai, deitu izan didatenetan, asko betetzen hauen esparru bada, baina errespetu handia ematen didana ere bai, ze oso eskema zurrunetan mugitzen den zerbait da, oso estereotipatua dan zeozer, badirudi seriotasunetik jo behar dezula aurkezle lanak egiteko, eta ni ez naiz hor eroso sentitzen, ez naiz hor mugitzen. Gioi bat hitzez eta koma eta puntu eta guzti horiek ni hor galdu iten naiz. Askoz espontaneoagoa dan zeozer egitea gustatzen zait, organikoagoa. Orduan, hori bilatzen duten esparruetan lan egitea izugarri polita da. Azkenean gu, aurkezle batek noski komunikatu behar du, kontratatzen zaitun horrek, esan nahi duen hori esateko, baina eraberen gauza pila bat gertatzen dira emankizun, bateko emankizun horietan, ez da? Eta hoiei buelta emateko, naturaltasunez jasotzeko holtzan gertatzen dan hori, hori egiteko, trebakuntza bat behar da, ez da? Eta ipuiak kontatzea bereziki hori da, ze ipuiak gu egon gaitezke holtza gainean ipuiak kontatzen, baina guk beti esaten duguna langintza honetan kontatzea da batez ere publikoa entzutea. Zer gertatzen ari den guzti hori jaso eta gure ipuietan txertatzea eta batera arnastea esan dezagun, ez da? Eta orduan, nahiko trebatuta gaude, horretan, kontatzen ari garen bitartean jasotzea zer gertatzen ari den gure inguruan ere bai, ez da? Eta iruditzen zait badala erramenta polit bat, aurkezle lanetan erabiltzeko modukoa dana, ez da? Eta alde horretatik, hori, aurkezle lan organikoagoak diren horietan, eroso sentitzen naiz, beste batzuetan zurrunago, baina, azkenean, bakoitzak kontratatzen zaitu gauza konkretu baterako, eta hori emateko gai bagara ondo, eta bestela baita ere. Zein helburuekin hasi zinean ipuinak kontatzen? Helburu pertsonalak bakarrik edo ikusle edo entzulengan zerbait sentiarazi nahi izan zenuen? Nik uste dut ipuiak kontatzea dela batez ere norberari historia kontatzea. Orduan, nik kontatze ditut ipuiak niretzako, niri barnean zerbait moitzen zaidalako, nik bidaiatu nahi dudalako ipui horietan, eta gero, hori ez, entzuleari ere balio badio, izugarri ongi. Dana egia itortzen hasita, ez da, dano igustatzen zaigu, holtzara igo eta publikoan zerbait piztea, horretarako ere egiten dugu, esan nahi dut, nik konturatuko banintz, publikoa epel daola,
ez naiz iristen ari, ezta? Eta orduan ipuiak kontatzea konexio hori da. Osea, ipuiak beti taldean kontatzen dira. Ipuiak norberarentzako zerbait izan daitezke, baina bizi hartzen dute kontatzen dituzunean. Orduan entzuleak ezinbestekoak dira. Orduan entzuleari ez badiote zer pizten alperrik nabil ni kontatzen hortarako nere etxean irakurtzen edo nere buruari kontatzen nago, baina ez jendaurrean, ezta? Orduan alde horretatik batez ere niretzako kontatzen ditut, baina badakidalako niri zerbait mugitzen badit ipui horrek publikoan ere eragingo duela. Nigan ez badu ezer pizten publikoaren gana ere nekez iritsiko naiz. Nola da Dorletaren ipuin kontaketa bat? Esan nahi dut, liburua edo ipuina irekitzen duzu, eta nola erabakitzen duzu? Hau irakurriko dute, hau, esan nahi dut, nola da ipuin saio bat? Bai, bi gauza desberdin dira ipuiak irakurtzea eta ipuiak kontatzea. Orduan, egia da aurrentzako ikuskizunetan batzutan, baina oso gutxitan materiala eramaten. Hau da, liburua erakutsita oso ipui gutxi kontatzen ditut. Normalian badaukat eskema bat, eta orduan eskema horren baitan nahiko garbi daukat nola hasi eta nola bukatu. Baina gero, eta baditut noski, bai, hainbat ipuin prestatuta. Eta orduan, publikoaren arabera, aurrak nola dauden arabera, juten naiz ipui bat sartzen edo beste bat. Normalian ere ipuin ikuskizunak badaukate lotura ari moduko bat, baina, normalian 5, 4, 5, 6 ipui edo sartzen ditut. Adintarteak ere ezberdinak dira, txikiagoentzako zailagoa da arreta mantentzea denbora luzean, orduan, hor bestelako baliabideak erabili beharra izaten ditut, ezta? Edo musika ez, baina abestiak, rimak, eta hor bai sartzen ditut batzuetan liburu ilustratuak, liburua erakutsita, baina kontatzen juten naiz, ez naiz irakurtzen juten, are gehiago. Lanketa berezi bat daukate albunarekin kontatzea, liburua erakutsita kontatzea, edozein ipuik ez du balio, edozein ilustrazioak ez duelako balio, batzuk erakusteko esan nahi dut, edozein distantziatatik, eta horrela, ez da. Gero agian horri batzuk soberan daude, beste batzuk falta zaizkizu, beste batzuk abia puntua besterik ez da, beste batzutan liburua objektu bezala da, eta liburu horren baitan eraikitzen dut historia bat, agian hitzetan edo ilustrazioetan beste zerbait kontatu arren, ez da. Hori gutxi gora bera aurrentzako. Eta helduentzako, hori hasieran esan dizudan bezala, normalian nik sortzen ditudan ipuiak dira, eta hor normalian hori 4 bat historia edo kabitzen zaizkit. Honek ere badauka nolabaiteko eukitzen dute ari bat, metakomunikazioa edo hitz egiten dugun horretan, ez, osea, ipui eta ipui artean hor sartzen ditudan zati horiek ere, ikuskizunaren parte dira eta kontatzen dute, ez? Orduan, ari hori badoa, eta gero hor txertatzen ditut ipui ezberdinak. Normalean, orain arte eduki ditudan ikuskizunetan, 4, baton batean, 5 ere kabitzen zaizkit. Zenbat irauten dute ikuskizun horiek edo ipuin saio horiek? Aurrentzako direnean, batez ere txikientzako direnen, ordu erditik gora kontatzea zaila da. Trebatuta baldin badaude, entzule finak baldin badira, ze hau ere asko nabaritzen da, aurrekin zeintzuk dauden ohituta ipuiak entzutera, zein lekutara zoazen eta liburutegi batetik deitzen badizute, oso garbi ikusten da, zaintzen badute espazioa, zaintzen badute emanaldia, eta aspaldiko urtetan programatuta baldin badauzkate ipuin saioak, segituan nabaritzen da, aurrak entzutera ohituta dauden edo ez. Orduan, hor luzatu daiteke 45 minutu, ordubeteko saioak ere egin daitezke, adinean gora junala ere hor gehiago sakondu daiteke. Eta helduentzako ikuskitzunetan ere normalian ordubeteko saioak izaten dira. Orain azkena kontatzen ari naizena, 80 jamandre deitzen da, hori pixkat luzeago juten da, baina hala eskatzen du, ikuskizunak hala eskatzen du, eta kontuatzen naiz ni ere publikoa saioaren barruan dagoela. Hau da, beste batzutan, pixkat trabatuago juten danean, amaiera aldera kontuatzen zea jendea hasi dela aulkian mugitzen, eta pixkatola. Baina ikuskizun honetan sentitzen dut jendea ikuskizunean bertan dagoela, pertsonaiekin bidaiatzen dagoela oraindik, eta behar du gainera
denbora bat pixkat hortik irtetzeko ere, bai, ze nahiko emozionala dan saio bada, esaten izuna, 80 amandre deitzen da, eta jendea nahiko ikututa, ukituta gelditzen da ipuiak entzuten dituenean, orduan denbora bat behar du hortik irtetzeko ere, bai. Orduan hori pixkal luzatu zait, ordu eta laurden edo izaten da, baina benetan sentitzen dut alaskatzen duela bai saioak eta bai publikoak. Orduan, bueno, saiatzen naiz pixka laburragoak izaten, baina honek ala eskatzen du, baina bai, normalean ordu beteren bueltanko ipuin saioak izaten dira. Eta normalen ikuskizunetan ipuinak errepikatzen dituzu edo ikuskizunaren arabera aldatzen dituzu? Bai, aurretan bai juten naiz ipuiak sartzen eta ateratzen emanaldiaren arabera, baina helduentzako ditudan horietan ja proposamen itxiak dira. Bai, lotura argumental badaukate eta horrek eskatzen dit, hainbat ipuiak horrela eta orden berean, eta horrela joan behar dute. Badaude gero beste saio batzuk agian pixkat irekiagoak direnak, koralak, ez, adibidez, batzutan kontatzen dugu beste kontalari batekin adibidez, orduan hor ja moldatu egin behar izaten dira emanaldiak, eta hor bai askeago sentitzen naiz, ipui bat edo beste bat kontatzeko. Non izaten dira normalen ikuskizunak? Denok pentsatzen dugun liburutegi baten edo badaude beste leku batzuk? Bai, antzokietarako ere deitzen gaituzte, egia da, jendeak oraindik esango nuke ez ezagutza nahiko handia daukala, batez ere helduentzako ipuin ikuskizunetan, ezta? Eta oso lotuta ikusten ditu jendeak ipuiak aurrekin eta ipuiak liburutegiekin ere bai. Eta egia da, zorionez, badaudela liburuzain pila bat kontratatzen gaituztenak eta horregatik bizi gara batez ere, baina ari gara poliki-poliki salto ematen antzokietara, txikiagoak baldin badira ere antzokietara, eta hori, askotan agian elkarte ezberdinek eta kontratatzen bagaituzte, agian leku xumeagoak izaten dira, erabilera anitzeko aretoak, eta horrelako gauzak, horrelako espazioetan ere kontatzen dugu, eta gero ikastetxeetan ere bai, orduan, hortxe mugitzen gara. Nola sortu zen Txarrin solasaldi bat emateko egiteko aukera? Antolatzaileek beraiek deitu ziaten, idatzi ziaten, ikusi zuten 4 orduko tailer bat emanuela gai honen inguruan Elgoibarko liburutegian ustet, oso okerrez panabil, eta ideia gustatu zitzaien, eta deitu ziaten, inezaken zerbait moldatuta, iraupen laburragoa izango zuen zerbaitera ia moldatzerik baneukan. Orduan saiatuko naiz, berba jario nahiko handia daukat, orduan zaila izango zait, ordu terdian kontatu nahi dudan guztia kontatzeko, baina saiakera hori egingo dugu. Plazerroa da niretzat, gainera sakanalean kontatu izan dut noizbait, baina horrela hitzaldi bat ematera, edo beste formakuntza bat ematera inoiz jungabia naiz, eta pozik eta gogotsu jongo naiz. Istorio bat opari titulatzen da, ez? Zergatik titulu hau? Iruditzen zaidalako ipuiak eta liburuak eta istorioak oparitzeko zerbait direla. Nik ulertzen dut, irakurtzaletasuna, baita ipuiak ere, beste batekin partekatzeko zera hori daukatela iruditzen zait, ezta? Eta horregatik opari hori, nik kontatzen ditudan heinean oparitu egiten ditut, entzuten dudan momentuan jaso egiten ditut, orduan, lotu nahi nun pixkat, lotura emozional horrekin, ezta? Azkenean guk gure seme-alabei, gure aurrei ipuiak kontatzen dizkiegunean edo ipuiak irakurtzen dizkiegunean denbora bat eskaintzen ari gara beraiei. Esaten ari gara garrantzitsua dela momentu hori guretzat, beraiekin bat egiten dugu, beraien fantasia mundu horrekin bat egiten dugu, eta esaten ari gara guretzako importantea dela, beraien mundua, eta beraiek bizitzen ari diren errealitate hori esan dezagun, ze azkenean aurrak iaia gehientsuenak eta denbora gehienean fantasian bizi dira, ezta?
Orduan horregatik, opariaren kontzeptu hori horregatik. Beraz, aurrentzat zuzendutako ikuskizuna izanen da hau? Solasaldia berez, helduei zuzendutakoa da, guraso, hezitzaileei, baina batez ere izango da gomendioak ematea eta referentzia ezberdinak ematea irakurgai on bat aukeratzeko. Ona zer den, relatiboa da baita ere, ezta? Baina badaude aditu pila bat, honetan ari direnak, eta beraien irizpideen arabera kasu egin, eta hori, ezta? Gure aurrekin partekatu ditzakegun irakurgai, liburu, historia hoien inguruko aholkuak eta gomendioak ematea da biharko solasaldiaren helburua. Eta zenbat ipuin irakurriko dituzu edo kontatuko dituzu? Kontatu bat ere ez, printzipioz. Gehiago izango da solasaldia. Izango da aholkuak eta gomendioak ematea, eramango ditut liburuak ikusi ditzaten, eta horrek ere laguntzen dit niri diskurso bat antolatzen, ezta? Adibide ezberdinak emateko, zerbait irakurriko dut, baina helburua ez da ipuiak hasita buka kontatzea, baizik eta merkatuan dagoen hori erakustea. Aukera ezberdinak eta zabalak daudelako, eta horixe. Bai eramango ditut liburu pila batan erakusteko, nire buruari zin egin diot, 2 maletatan kabitzen diren liburuak soilik eramango ditu dela, orduan noskiz dut eukiko denborarik dana erakusteko, eta denetaz hitz egiteko, baina bai egongo dira geroan ikusgai, norbaitek gerturatu nahi baldin badu, eta ikutu nahi baldin baditu, zenetzako hori ere importantea da, liburuak objektu bezala ere baloratzea, eta liburuak objektu bezala zer kontatzen diguten hori erreskatatzea, ezta? Nork antolatzen du solasaldi hau? Niri Euskaltzaindiatik deitu ziaten, Euskaltzaindiak antolatu du berez, eta txertatu du Nafarroainezeko ezeraren egitarauaren baitan. Elkarlan bat izango da, eta horixe aurten etxarriaranaz, edo sakana inguruko ikastolaik antolatzen duten Nafarroainez, eta horregatik izango da etxarrin. Berez liburutegiko areto batean izango, kulturetxeko areto batean izango da, baina antolatu bai Euskaltzaindiak eta Nafarroainezek antolatu du. Euskaltzaindiak egun osoko egitarau antolatu du etxarriaranazen ostiralerako, biharko, eta goizian zehar hainbat bilera eta bisita eukiko dituzte, eta egitarau egun horren baitan antolatu da arratsaldean solasaldi hau. Esan bezala, berez, helduei zuzendutako zer da, guraso, hezitzaile, edo gaian interesa daukan edo zeinentzako izango da. Eta izena eman behar da edo ez? Printzipioz, egunean bertara azaldu, eta espero dut denentzako lekua egongo da, aretoan bertan. Orain pixkat galdera horrela pertsonala, zer maite duzu gehien, ipuinak kontatzea, irakurtzea, edo zure historio propioak sortzea? Edo ezin da aukeratu? Bakoitzak dauka bere xarma egia esan. Nik ipuiak irakurtzen izugarri gozatzen dut, baina irakurtzen dudan historietatik 1000tik bat izan daiteke ahozkotasunera eramateko, gero nire ikuskizun batera eramateko. Orduan, irakurle moduan txip batekin nago, desberdina da oso izugarri gustatzen zait albumak irakurtzea, izugarri gustatzen zait ipuiak irakurtzea, ipuin tradizionalak irakurtzea, baina batez ere novela zalea naiz, eleberriak gustatzen zaizkit asko irakurtzea, baina albunen oso fan naiz, hori bai. Prestatzea ere izugarri gustatzen zait, aurkitzen ditudan historia hoiek ipui bihurtzearen prozesua ere oso polita da. Baina barne lanketa bada, eta orduan, hori ez, hor juten naiz batzutan nire zalantzekin, nire giekin, nire deskubrimentuekin, eta gero lanketa guzti hori jende aurrean erakustea magikoa da. Azkenean lehen esaten dizuna, ez da, ipuiak gure barnean daudenean gugan bizi dira. Baina, eta ordu sortzen zaizkizu zalantza pila bat, ez da, orain egin naiz prestatzen dana ondo dela udazkenaren atarian gaude, ez da, hilabete barru edo estreinaituko dut helduentzako nire ikuskizun berria. Orduan,
sentitzen dut hor barruan, hor daudela historiak, pertsonaiak irten nahian, kontatu nahi dut, baina eraberian hori ez, estreina aurreko urduritasun hori, hau kaka bada, ze kontatzen nahi naiz, hau aspaldi kontatutako historia bada, mundu guztiak kontatzen du, zertan nahi naiz, baina eraberian badago zerbait hor, ez da, urduritasun hori, eta orduan horrek bizi hartzen duenean, norberetik kanpo, izugarri polita da. Azkenean ipuiak kontatzen ditugunean guk hitza jartzen ditugu, gorputza jartzen dugu, isiltasuna jartzen dugu, baina egiten duguna da gonbite bat, ezta? Entzuleak bere baitan sortu dezan bere irudi propioa. Orduan, nik nire amamen inguruko historia bat kontatzen dudanean, gero entzuleak bere amamak ikusten ditu, bere amonak ikusten ditu, bere txikitako paisaiak ikusten ditu, oroitzen dagian bere amona Isabelen arroz con letxea ze goxua zan, ez? Hori, ez? Usaiak etortzen zaizkigu, irudiak etortzen zaizkigu, eta azkenean guk kontatu egiten dugu, baina ipuia sortu entzuleak sortzen du bere baitan. Orduan, guzti hori albidetzea, izugarria da, oso polita da. Normalean ikuskizun horiek badira didaktikoak eta elkar harremantzen zarete edo bakarrik entzulek entzuten dute. Nahiko nuke entzuleak entzun eta bizitzea nik kontatzen ari naizena, ezta? Baina ez dakit hortik dudan zure galdera, nik normalean ez dut publikoa holtzara ateratzen, ez ditut voluntarioak eskatzen, normalean ez naiz publikoari galderak egitearen zale, baina bai bilatzen dut beraien konplizitatea. Izan daiteke nik kontatzen dudanean, espero dudala, edo bilatzen dudala, umore puntutik jotzen dudanean, beraien irrifarrea. Izan daiteke, galdetzen dut baitare, normalean, edo pista batzuk emate ditut, hasten naiz ipui bat kontatzen, ez dakit ipui hau ezautuko zuen, eta oso ipui ezauna kontatzen hasten naiz. Olako gauzatxoak hartu emanak bai egiten ditut. Baina ez zait gustatzen adibidez aurrekin asko pasatzen da, ez voluntarioak eta zure inguruan, arrazoi askorengatik eta luze jo dezake horrek, baina bai bilatzen dut elkarreragin bat, konplizitate bat ere bai, baina lehen esaten izuna, guretzako oso garrantzitsua da publikoa entzutea, orduan entzute horretan, bai botatze dituzu, harritsuak bezala, iarrapatzen dituzten edo ez? Orduan, hortik da gehiago interaktiboa niretzako. Eta gero, batez ere, nire helburua da, bai ipuiak kontatzen ditudanean, eta baita bihar itzalian ere kontatuko dut, ez? Gozamena da niretzako helburua. Ondo pasatzea. Eta askotan deitzen digute, eta nahiko genuke ipui saio bat ekologia sustatzeko, edo bertziklaiaren alde, edo euskera sustatzeko, edo aukera berdintasunak edo aniztasuna. Bai, ondo dago hori, baina batzutan, hori ez, tokatzen zaigu defendatzea, plazerretik egiten dugun zerbait dela, eta gero nik gauza guzti horiek nire ipuietan daude txertatuta, berez. Osea, nik genero ikuskera nire ipui guztietan aurkituko duzu, aniztasunarekiko errespetua, saiatzen naiz behintzat, nire ipui guztietan dago. Euskeraz kontatzen dudan momentuan eta erabiltzen dudan hizkuntza zaintzen ari naizen momentuan euskararen aldeko ekintza bat ere egiten dut. Orduan, hori guzti hori, nik ulertzen dute, ikastetxe askotatik deitzen digute, edo leku batzuetatik deitzen digute, nolabait, justifikatu behar dute, ez? Ipuin saio hori edo beraien lana, ez da? Orduan, azpimarratzen dut, baina izan behar du generoarekin zerikusia daukan saio bat, bai, izango da. Nire lan egiteko modua hori dalako, ez da? Orduan, didaktikoa, noski, ipuiak kontatzen ditudanean, mezu bat ere badaukate ipui horiek. Eta asko zaintzen dudan mezua izaten da. Orduan, nik ez dut edo zer gauza kontatzen. Arreta handia jartzen diot kontatu nahi dudan horri. Orduan, didaktikoa bada. Baina helburua ez da panfleto bat edo mezu bat bialtzea, baizik eta ratu bat elkarrekin ondo pasatzea. Zer behar du ipuin kontalari batek ona izateko? Ipui on bat, historia on bat kontatzeko. Gero gu tresna gara, erdibidean gauden zerbait gara.
baina askotan ere ipuin kontalari lagun batek, asko maite duen lagun batek esaten du, ezta? Guri ordaintzen digute ez ipuiak kontatzera joateko, baizik eta atzetik dagoen lan guzti horregatik ordaintzen digute. Gero guk ipuiak doainik kontatzen ditugu. Jun, eta kontatzea guretzako ere plazer bada. Momentu hori ja da ludikoa, da gozatzen dugun momentu hori, ezta? Aurretik daukan lanketa hori da guretzako berezia. Baina zure pertsonan zerbait izan beharko zenuke ez, kontatzeko modu hori zakit, pertsona guztiok ez daukaguna. Noski, bada behar da gogo bat kontatzeko, behar da euki zerbait kontatzeko, eta batez ere niretzako misterio badana oraindik ere, lehen esaten izuna publikoarekiko konexio bat, publikoari entzutea oso garrantzitsua da. Batez ere hasieran, hastapenetan gaudenean, 3 ipuin besterik ez dakizkigunean, da hau kontatzera joango naiz, eta oso zurrun juten bagara, boletoa asko ditugu, saioa oso ona ez izateko. Orduan, irekita baldin bagaude, gurekin konektatuta baldin badagaude, eta publikoarekin konektatuta baldin bagaude, asko ja inda daukagu. Eta esandakoa, batez ere, zer kontatu nahi dugun garbi eukitzea, eta istorio on bat eukitzea. Hori niretzako ezinbestekoa da. Badaude Euskal Herrian ipuin kontalari askorik? Bai, historikoki beti egon da hor taldetxo bat, kontatzen, eta nik miresten ditudan profesional handiak dira, ezta? Eta azken urtetan, ari da jendea ere gerturatzen langintza honetara, eta bai, bagaude taldetxo bat horretan aritzen garenak, eta, nahiko genuke, aurrentzako egia esan desente programatzen da, baina helduentzako zirkuitua ez da hain zabala eta oparoa, nahiko genuke, aukera gehiago eukitzea helduentzako kontatzeko, mundu guztiak ez du helduentzako kontatzen, jende gehiago dagoeneo esango nuke aurrentzako kontatzen ari dena. Segurazki, gerturapen bat euki duelako ipuietara, hau da, edo bere ikasketengatik, ez magisteritza dala, antzerkigintza dala, bere ikasketengatik ipuiak gertu euki dituelako, edo badaugolako belaunaldi bat, ipuiak entzuten, jaio dana, esan nahi dut, 20 urtetik ona, liburutegi askotan programatu da, orduan aurrentzako ipui saio desente dauden momentuan ezaguna da baita ere langintza, eta jendea, badaukate ipuiek zerbait atrapatzen dutena, eta badago jende belaunaldi gazte bat, ari dana honetan ere, eta oso ondo egiten duena, bai. Eta ipuin kontalari batek bizitzeko ematen du bizitzeko ipuin kontalari izateak? Zoritxarrez ez, oso langintza prekarioa da, eta oso pertsona gutxi daude Euskal Herrian, ipuinetatik bakarrik bizi direnak. Normalean, beste langintza batzuekin lotu beharreko ofizioa da, zoritxarrez, gure hau. Badago jendea, aparte, idazten duena, sorkuntzara dedikatua dagoena, irakaslea dana, liburuzaina, normalean atzamarrekin kontatzen hasita, atzamarrak soberan eukiko genituzke oso jende gutxi bizi da zoritxarrez ipuingintzatik gaur egun Euskal Herrian. Eta ze gomendio egingo zenioke jendeari ipuin kontaketetara joateko? Zergatik joan behar da zure ikuskizun batera? Batez ere animatu nahiko nituzke pertsona helduak. Iruditzen zaidalako ez ezaguna den mundu bat dela helduentzako. Gonbita egin nahi nieke ez nire ikuskizun batera etortzeko, baina bai helduentzako saio batera joateko. Izugarrizko deskubrimentu izango da. Inoiz, pertsona helduek inoiz ez badute ipuin saio bat entzun, gutxienik harrituta aterako dira saiotik. Ez zutelako, espero. Segurazki aurkituko dutelako zerbait, ez zutena, espero. Orduan, alde horretatik aukera bat ematea pertsona heldu moduan ipuiak entzuteko, gonbite hori egingo nuke. Zergatik nire bat, hasteko
izugarri gustatzen zaidalako ipuiak kontatzea, eta publiko gabe ezin delako hori egin, ezta? Maite dut, izugarri maite dut ipuiak kontatzea, eta jendea gonbit hori egitea, ezta? Elkarrekin bidaiatzeko proposamen badalako niretzat ipuiak kontatzea, eta beti iristen zarelako leku esperoetzen dituen lekuetara, ezta? Eta gero ipuin saioen ondoren jendea gerturatzen danean norberarengana, kontatzen hau, edo bestia, ez? Edo hau esan dezunean oroitu naze honetaz, edo hau kontatu dezunean, edo zuk anekdota txiki bat kontatu eta beraiei beste bat etorri zaie eta hori kontatzen dizute, eta oso momentu politak dira horiek niretzat. Bueno, bihar izanen da lehenengo aukera, ez badira joan oraindik, Etxarrin kulturetxean arratsaldeko 5:00, mi esker Dorleta plazer bat izan da, eta espero ezagun jende heldu hori gerturatzea eta animatzea, ez? Eskerrik asko zuei, zuenean tartetxo hau egitearren, eta nahi duzuen arte. Eskerrik asko. Iruñeko azken albisteak entzun ditzagun. Batetik, Txantre auzoak oinezkoentzako espazioa irabazi du, kaleak eta plazak berrurbanizatzeko proiektuaren laugarren fasearekin. Biribilgune berri batek trafikoa antolatuko du San Cristobal, Etxarri-Aranatz eta Magdalena kaleen arteko bidegurutzean Erlojuaren plazaren ondoan. Obrak 2024 eta 2025 urteen artean hasiko dira. Proiektuaren obrak honako hauek dira. Aipatutako 8 kale eta plazen zoladura erabat berritzea, etxadietan gurutzaguneak berrantolatzea, oinezkoen pasabideak sortuz maila berean eta beheratuta. Biribilgune bat eraikitzea, Erloju plazaren ondoko kaleen elkargunea berrantolatzeko, argiteria publiko berria jartzea, berdegune sortu berrietarako eta sendotuetarako lorezaintza, ureztatzeko instalazioa eta hiri altzariak ordeztea. Bestetik, Iruñeko udalak eta ostalaritza elkarteek giza legea eskatzen dute Aldapako San Fermin jaietan, gozamena, bizikidetza eta garbitasuna bermatzeko. Establezimenduen ordutegiak luzatuko dira eta komun publikoen edo lokalen arabera azpimarratuko da bide publikoan pixa egitea saihesteko. Datorren asteburuan, ostiraletik igandera, Aldapako San Fermin jaiak ospatuko dira. Establezimenduetan jarriko diren 500 kartel editatu dira, kalean ez, erabil komuna, Iruña zure etxea da, zaindu ezazu, establezimenduek bainuak irekita eta erabiltzeko baldintza honetan izateko konpromisoa hartzen dute, eta Iruñeko udalak kalean jarriko diren komun publikoak indartuko ditu. Udaltzainek araudia betetzen dela ere zainduko dute, gizalegearen kontrako jokabideak saihesteko. Bestetik, Iruñeko udalak eta ostalaritza elkarteek gizalegea eskatzen dute Aldapako San Fermin jaietan, gozamena, bizikidetza eta garbitasuna bermatzeko. Establezimenduen ordutegiak luzatuko dira eta komun publikoen edo lokalen erabilera azpimarratuko da. Bide publikoan pixa egitea saihesteko. Datorren asteburuan, ostiraletik igandera, Aldapako San Fermin jaiak ospatuko dira. Establezimenduetan jarriko diren 500 kartel editatu dira, jartzen dutena kalean ez, erabili komuna, Iruña zure etxea da, zaindu ezazu. Establezimenduek bainuak irekita eta erabiltzeko baldintza honetan izateko konpromisoa hartzen dute eta Iruñeko udalak kalean jarriko diren komun publikoak indartuko ditu. Udaltzainek araudia betetzen dela ere zainduko dute, gizalegearen kontrako jokabideak saihesteko. Iruñeko udalak establezimendu publikoak izteko ordutegia luzatu du Aldapako San Fermin jaiak direla eta. Uztailean San Ferminetan gertatzen den bezala, ebazpen baten bidez, taberna berezi gozeko 6etan izteko baimena ematen zaie, eta taberna, kafetegi eta jatetxei berriz 4:00. Diskoteken ordutegia goizeko 7 arte luzatuko dira. Aldaketa horiek ostiraletik larunbaterako eta larunbatetik iganderako gauekan egingo dira. Jarraituz, Ilundain kardinalaren eskolaren ondoan dagoen disuasio aparkalekua 10 egunez itxiko da igande honetan. Eguzki aparkalekuaren obrak behin betiko amaitzeko. Hornidura falta konpondu ondoren, estalki fotovoltaikoa jartzen amaituko da eta aparkalekua urriaren 18an amaituko da. Eta amaitzeko, erraldoi eta buru handien konpartsa,
larunbat arratsaldean eta igande goizean aterako da Aldapako San Fermin jaiak direla eta. Iruindarrak udaletxe plazan joko du larunbatean eta udal dantzariek bertan dantzatuko dute ezpata dantza igandean. Iruindarrak udaletxe plazan joko du larunbatean eta dantzariek ezpata dantza igandean. Hau ere udaletxe plazan eginen dute. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta beti bezala bihar elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.